Bada zoriontasunerako formularik? Eta zer da zerbait bada zoriontasuna esaten diogun hori? Pentsalari asko karakatu dituzten galderak dira, baina bada bat zerrenda horretan nabarmentzen dena. Epikuro. Pentsa, oraindik ere haren pentsamenduan oinarritutako liburuak erosten ditu orain eta hemen nola bizi argitu nahi duen jendeak. Epikuro Kristo aurreko 4. mendean bizi izan zen, antzinako Grezian. Korronte filosofiko oso bati ematen dio izena, epikureismoari hain zuzen. Epikureismoa sistema filosofiko orohartzailea da, errealitatea bere osotasunean azaldu nahi duena. 3 atal ditu ikuspegi horrek. Kanonika izenekoa, egiaren irizpide bat ezartzen duena. Fisika izenekoa, natura edo errealitatearen teoria eskaintzen duena, eta azkenik etika, nola bizi eta jokatu behar dugun argitzen duena. 3 atala daude estuki lotuta, baina hala ere epikureismoaren helburu nagusia ongi bizitzeko gakoak eskaintzea da. Horrenbestez, kanonika eta fisika diren atalak nolabait etikaren zerbitzura daude. Izan ere, epikureismoak aldarrikatzen du jakintza ongi bizitzera bultzatzen gaituen ezagutza dela. Jakintsua hortaz bizitza ona lortzen dakiena da. Ikuspegi hori hainbat ideia eta kontzeptutan garatzen da. Bat, zoriontasuna eta plazera. Zoriontasuna edo ongi bizitzea lortzeko baina ezinbestekoa da zoriontasuna bera definitzea. Horretarako, plazerari eta sufrimenduari erreparatu zien Epikurok. Dioenez, izaki bizidun guztiek plazera bilatzen dutenez eta sufrimendua saiesten saiatzen direnez, argi dago, plazera ona da eta sufrimendua txarra. Ahalik eta plazer handiena eta ahalik eta sufrimendu txikienarekin lotzen den bizimodua da zoriontasuna. Ikuspegi horretatik ekintza onak eta txarrak bereizteko irizpide batugu, eta kasuan erabaki onena zein den ebalua dezakegu. Plazeren artean bereizketa egin zuen Epikurok, garrantzitsuak plazer egonkorrak dira, batetik gorputzak gabeziarik ez izatea, hotza edo gosea adibidez, eta bestetik arimaren lasaitasuna edo ataraxia. Gainerakoak, sexuaren plazera edo luxuarena esaterako mugimenduzko plazerak dira, 2. mailakoak. Epikuroren arabera zoriontasunik handiena oinazerik eza da, eta hortaz plazer egonkorrak dira plazerik handienak. Gainerakoek plazer handi hori koloreztatu besterik ezin dute egin. 2. Desira. Mugimenduzko plazer batzuk gerora gaitz handien iturri izan daitezke gainera. Horregatik gure desirak ongi sailkatu eta antolatu behar ditugu. Horretarako gidagisa desirak 3 multzotan banatzen ditu Epikurok. Bat, naturalak eta beharrezkoak, uda edatea edo ogia jatea adibidez. 2. Naturalak eta ez beharrezkoak, sexua praktikatzea edo otordu oparoak jatea adibidez. 3. Beharrezkoak ez da naturalak ere ez direnak, adibidez ospea edo diru asko edukitzea. Sailkapen horretatik abiatuta ebasten du Epikurok nola jokatu behar genukeen. Naturalak eta beharrezkoak asetzen errazak dira eta asebete egin behar ditugu. Naturalak direnak baina beharrezkoak ez mugatu egin behar ditugu. Jakinda zoriontsu izan gaitezkela gabe eta eurekiko mendekotasuna garatzea arriskutsua dela. Eta azkenik, beharrezkoak ez da naturalak ere ez diren desirak baztertu eta gugandik ezabatu behar genituzke. Kalkulu hedonistikoa esaten zaion kontzeptua ere proposatu zuen Epikurok. Horren arabera batzuetan orain eta hemen mina aukeratu behar da, etorkizunean plazer handiagoa ekartzen badu. Eta alderantziz, epe motzeko plazera ez da hautatu behar, etorkizunean ekarriko duen mina hori baino handiagoa bada. 3. Espirituaren lasaitasuna. Esan daiteke Epikurok nolabaiteko hedonismoa proposatzen zuela, eta kritika gogorrak jaso zituen lehiakide zituen doktrinen defendatzaileengandik. Hainbeste, non epikurotarrei zerriak ez izena jarri baizitzaien haien izaera hedonista zelata. Baina epikurear hedonismoa oso urrun dago haren kritikoek proiektatzen duten iruditik. Honako hau esan zuen Epikurok. Mozkorraldi eta parranda etengabeek, mutilkoskorrez eta emakumeez kosatzeak, edo arrainez eta bestelako jakiz ornitutako maioparoek ez dute bizitza atsegina sortzen. Azken finean, epikurotarrentzat plazerik handiena oinazerik eza da. Funtsean, espirituaren lasaitasuna sustatzen du, ez parranda eta luxua. Lasaitasuna eskuratzeko bide horretan, ezinbestekoa da superstizio faltsuetatik eta beldurrantzuetatik askatzea. Hoietako bata heriotzari diogun beldurra, eta deuseztatu egin nahi izan zuen Epikurok.
Haren arabera ez dugu heriotzaren esperientzarik, bizirik gaudela heriotza ez dago gugan presente, eta heriotza heltzen denean aldiz dagoeneko gu ez gara existitzen, ez diogu horren bestez beldurrik izan beharrik. Ikuspegi horrek hilosteko balizko sariaren eta zigorren superstiziotik ere askatu nahi gaitu. Jainkoekiko beldurra deseraikitzeko alegina ere egin zuen Epikurok. Haren arabera jainkoak izaki zoriontsu eta perfektuak dira, munduaren nondik norakoetan eta gizakion bizimoduetan eraginik ez dutenak. Ez dugu hortaz haiengandik zigorrik ez saririk jasoko. 4. Lagun komunitateak. Bizi artean ere, arimaren lasaitasuna ez dago soilin norberaren esku. Besteekin bizitzeko premia dugu. Komunitateak ematen digu babesa eta segurtasuna. Epikurearrek hirietan lagun komunitateak eratu zituzten. Epikurok berak lorategia izena jarri zion hark sortu zuenari. Bertan lagun komunitate epikurearretan garaiko erakunde eta elkarte gehientsuenetan ez bezala, ez zegoen sexu eta klase bereizketarik. Epikurearren artean berdintasuna zen nagusi, eta elkarri eskaintzen zioten laguntasun hori, lasaitasunaren eta bizitza zoriontsuaren osagai garrantzitsua zen. 5. Justizia. Ikuspegi horretatik begiratzen dio korronte honek justiziari ere. Epikuroren aburuz eta Platoni kontra eginez, justizia ez da berezkoa edo objektiboa. Justua da komunitateari eta komunitatearen kideei mesede egiten diena. Horren bestez, justizia gizakiarentzat mesedegarriak diren legeen multzoa da. Baina lege horiek aldatu aldira eta aldatu behar dira aldian aldiko baldintzen arabera. Era berean, Epikuroren irizpideak posible egiten du lege sistema bat injustutzat jotzea. Lege multzo batek komunitate horretako kideei mesede egiten ez dienean injustutzat jo daiteke. Epikuroren izena du abia puntu korronte filosofiko honek, baina ez da bere ordezkari bakarra. Lucrezio poeta erromatarrak idatzitako derreru natura da epikureismoaren iturri zabal garatu eta osoena. Poema luze horren helburu nagusia da gizakiok geure pasioak uler ditzagun, normalean ez baita horrela izaten, utxalak diren beldur eta grinen mende bizi ez gaitezen. Lucreziok Epikuroren asmoarekiko fidel, irakurlea beldur eta desira utxaletatik askatu nahi du, finean lasai bizitzea lortu dezan. Eta zuk, baduzu lasai bizitzeko formularik, badakizu desira azalekoen eta sakonen artean bereizten.